Zaten nola txortzetan seksu ezin eta ematea, seksologua, seksologian aditua. Aze urduritasunak aire, aze lotxa galderak izekota, baino, eraberian, aze jakin mina. Nola guatzen zuen esperientziura? Zehote ikasi altzen nuen. Zaten dut genituela, amasei urte eta pigu, seksologa bat etortzen zenta, zituen hainbat meritu, gaur urte batzuk aurrera joan da, norbaitek probatu ditu, lehen aditu izan nahi nuen, ta orain berriz aritu. Lehen aditu izan nahi nuen, ta orain berriz aritu. Zenbat jakin min, zenbat jardun eskutuko, lotxara zuta galdetzeari ez zinegin nion uko. Gorritasunak gainartzen zidan gelak ideak lekuko. Zaitzik gabe geratu nintzen izketan hasi orduko. Zaitzik gabe geratu nintzen izketan sartu, masaiak gorriarazi, ta klasekide horien direla, ta ezin izketan hazi, baduelako gaiak berean, zenbat morbo, zenbait grazi, baina espero dut oraindik ere, izatea zerri ikasi, baina espero dut oraindik ere, izatea zerri ikasi. Egon ezkero, autoestima akabo, ondokoari begiratuta egoten ginen luzaro. Baina klasea hain gutzi zela bastante zeguru nago. Azte burutan ikasi duen eskola baino gehiago. Azte burutan ikasi duen eskola baino gehiago. Algo parreak hango txuturak eta algo izotela. Denok lotxatu zaitotzen ginen normala gendun bezela. Gero klasea zukatu ondoren gogoan daukat onela. Mutil guztiek komunerako buelta egiten zutela. Mutil guztiek komunerako buelta egiten zutela. Zerbait egoazgo, ote zen bertan mutiletako gordeta. Baina iragana utzi dezagun, ta gaur egunera
ikasi nahi dut, beraz biko behar dadila perriketa. Urtetan behintan joaino askoz gehiago zarete eta urtetan behintan joaino askoz gehiago zarete eta espabilatu itzuratzagi daukazu seguru zarritak egitan eman duzu bertso eguna da eta beraz gaur aprobetzatu aizu gero gauean kumpel artean zerbait ikasiko duzu gero gauean kumpel artean zerbait ikasiko duzu zera salto egin gobe babe beti izan nahi gauzak arretaz ondo ikastearen uzale balio dunak balio duta ez dunak balio kale bi ume bintzat baditut eta ikasi nukuen seinale bi ume bintzat baditut eta ikasi nukuen seinale eta galdera pila batekin dagoen mutik gaztea itxura denez gaur ez duten ari Xabierrek ikastea kupela batean obeto dugu dakiguna aztea prejuizioak aldean utzi eta zerotik gaztea prejuizioak aldean utzi eta zerotik gaztea. Eta etortzean aldiro berriketan luzeak izate dituzue. Eta horrek unai nagusi jai izpilo bat ere grazurik iten. Amarretan hartzen mulena amaritarako hemen da urrena Maialenek izketa ordukan barrena hori da egiten dezu laniko horrena hori da egiten dezu laniko horrena Alenek ematen didanez jokoa amen egoteani antza oztopoa bezeroari beti zor errespetoa mosto bat egunean ez alda nahikoa mosto bat egunean ez alda nahikoa yeah.
lasai egon zaitea, nagusi berorri ateak zabaldauzka, nahi badu etorri, mosto berik ez diote maten inorri, klientela zaintzea deitzen zaio horri, klientela zaintzea deitzen zaio horri. Fratu honen abetik, zuke man berari, iru euro kobratzen, behar gera ari, mostoa euro bat, ta psikologoa bi, mostoa euro bat, ta psikologoa bi. Etortzeko asmoa badaukat oraindik, zalantza argitzeko gogoa baitut nik, kamarerari ezin kendunik begirik, ezaguna egiten zait baina ez dakit nondik, ezaguna egiten zait baina ez dakit nondik. Eta ezagutzeri ez dut nahi inola, nagusi segi behar dugu beti ola, entzun dut bezero la perlanda gola, eta euro milioia tokatu zaiola, eta euro milioia tokatu zaiola. Ikusia eta tabernaria ez da itxusia, hemen paska ezkero dukegun guztia, azkarrez autuko zu zein da nagusia, azkarrez autuko zu zein da nagusia. Uditzen zait hori uste dori, kalabaza pila bat eman da jadanik, ligatzeko taktika txarra da badakit, la perla nagoela zabaldu dut hortik, la perla nagoela zabaldu dut hortik. Naizta hori ez duen pentsatzen gehiegik, nahiko guapa omen aizpai baina zergatik, zu ezara etortzen fisikoagatik, baizik ematen dudan kompainiagatik, baizik ematen dudan kompainiagatik. Joatea agian mesede, bestela ere perla egina baitzaude, hemen segi ezkero guztia debalde, urren atera jozua zeitu nagabe, urren atera.